De Bagoieneko herri guztizetatik gainera plantxetik ere etorri dira, hemen daukagu ordezkari bat, zer dela eta etorri zari, eh? Bueno, ba, martxoa sortzizari pizkat indar pizkat emoteko, ba, olako ekintzak ba, ikusten dugu bai, baiarako jende guztiak elkartzia eta bai horrek oso positua la herri mugimendurako, eta bueno, ba, horretara etorri gara, indar pizkat emotera bai, mugimendu feministari eta martxoa sortzizari. Beharrezkoa oraindik horrelakoak egitea? Oso beharrezkoa, ikustia besterik ez dau datuak eta estadistikak esaten dozkuen, eta emakume guztiok bizitzen ditugune zapalkuntzak, basutilauek boa dianak edo ez dianak, eta hori borrokatu inbia du, hori gure esku dau, gu lortu bia du. Eskerrik asko. Bale, zuri. Eta oin, zan bioztazu izenak eta bizenak, bale? Olat Zebal Larrañaga. Zebal Larrañaga? Zebal. Zebal Larrañaga. Eskerrik asko.